Lehenbizi, gorputzaren beheko aldearekin irten nahi izan zuen oetik, baina beheko alde hura ikusi gabe zeukan, ezin zuen irudikatu eta mugitzeko zailegia zen. Oso astiro joaten zen eta azkenean amorruz indarrak bilduta, itxu-itxuan bere burua aurrera bultzatzean, norabidea gaizki aukeratu, oearen beheko hanka gogor jo, eta nabaritu zuen, mingarratzak erakutsi zionez, gorputzaren beheko alde urase zuela, une hartan sentikorrena agian. Horregatik, lehenbizi gorputzaren goiko aldea ateratzen saiatu zen, burua oearen ertzera kontuz biratuta. Aize lortu zuen eta, zabalera eta pisua gorabera, azkenean gorputzak astiro jarraitu zion buruaren bideari. Baina azkenean buruari ohetik kanpora airean eutsi zionean, beldurra eman zion ala narrasean jarraitzeak, gorputzari erortzen uzten bazion, miraria izango baitzen burua ezauritzea. Eta orain ezin zuen konortea galdu, ohean jarraitzea hobe. Baina beste hainbestea lehindu ondoren, lehen bezala jarri zenean asperenka, eta bere esangoak lehen baino arezutsuago ikusi zituenean elkarren kontra borrokan, anabasa hartan, bakea eta ordena jartzeko modurik gabe, berriro pentsatu zuen ezin zuela ohean jarraitu. Eta dena sakrifikatzea zela zentsuzkoena, itxaropen xume bat baino egon ezarren, eta ohetik libratzea. Aldi berean baina, gogora ekarri zuen, erabaki etxiak baino asko sobea zela gogo eta lasaia. Halakoetan, ahalik eta zorrotzen zuzentzen zituen begiak leiora, baina zoritxarrez, konfiantza eta adore gutxi ematen zuen goizlainoak, kale meharraren beste aldea ere estaltzen baitzuen.